Aurreratu dizu egun bezala, Izaskun Arandia daukagu gurekin, ekoizlea eta Tinko Euskara Elkarteko komunikazio arduraduna. Izaskun, zer moduz? Kaixo. Landa lan zabiltza, eza? Bai. Zinemaldian. Bai. Horrek esan nahi du, saltxera xamarra zarela eta mila proiektutan zabiltzala. Bastante, bai. Bueno, muga deitzen da pausoa dokumentala, zinermira salian emango dute, edo eman dute, baina, proiektzio horiek nola joan dira? Ba oso ondo, bi emanaldi izan ditugu, bai. Ze filma berez lehen urtean estrenatu genuen, Gijoneko zinemaldian, eta orduan, ba, bueno, bi emanaldi izan ditugu, eta bi emanaldiak beteta, aretoak beteta, eta jendearen ba, erreakzio oso polita izan da, eta bai, oso gustora, oso politatera da prozesu guztia, eta oso pozik gaude. Hori, hemen zinemaldian egindako proiektzio hoietan. Bai. Elvira Zipitriaren inguruko dokumentala dugu hau. Esan duzu Gijonen aurkeztu zenutela, ja ibilbide bat bai. Egina du, ze balantze egin dezakegu orduan? Ba, esan dizuten bezala oso ibilbide politia izan du, oso pelikula txikia da, aurrekontu oso bajuarekin egin gendun, baina, bueno, nik uste horre Maiderren zazpi urtetako lana, bueno, oso, bueno, lan handi horrek ez, emaitza oso politia izan dula, eta, bai, festival desberdinetan ibili da, munduan zehar, sari bat edo beste ere jaso dugu, eta egia esan, bai kritikaldetik eta baita publikoaldetik, ba oso erreakzio politiak izan ditugu. Zinemira salian orain, eta ondoren, zineklubetan, herriko kulturetxetan, non ikusiko dugu? Hori da asmoa, bai, hori da asmoa, eta ea estatuan ere, ba, oso mugatua, baina banaketa txikiren bat edo izan dezakela pentsatzen dugu. Bueno, bidea irekia dago behintzat. Bai, Madrilen agian, Bartzelonan, eta bueno, batez ere garrantzitsuena da Euskal Herriko banaketa, ba hori, udazken partean hasiko gea herrietan. Horrelako uneak, zinemaldiak eta horretarako ere probestuko dituzue. Harreman sare hori zabaltzeko eta... Bai. Eta, bai, eta zinemaldiak daukan oihartzuna ez dezagun aztu, ez? Hau oso plataforma ederra da, ba, ikusgarritasuna emateko proiektu bati, garrantzitsua. Bestelako kontu batzutaz ere arituko gara, lehenengo egunean, Kristina Zoritak Perlak saileko gomendioak eman zizkigun, eta Zoritaren Pilpil film laburran ere zer ikusia baduzu, zer esan diezu gukezu? Ekoizlea naiz, eta oso proiektu politia, nik gidoia ikusi nun, irakurri nun momentuan, ba, izugarri gustatu zitzaidan, aktore apartak ditugu film laburrontan, Miren Gaztañaga, Sara Kozar, Josean Bengoetxea, bai, oso kategoriako aktoreak dauzkagu. Aurreratzen aldugu zerbait? Bai, laburronen inguruan? Ba, esango nuke, bueno, sinopsiak berak esaten duen bezala, gure euskaldunon obsesiotako bat hartzen dula aitzaki bezala, bai. Hau da janaria eta hori bat esan duzu bat, gehiago ditugu. Eta sukaldea, bueno, obsesiotako bat hartzen du. Eta, bueno, horren aitzakiarekin, ba, gure protagonistak gau nahiko surrealista bat pasatzen du. Eta noiz ikusiko dugu? Noiz estrenatzeko asmotan? Ba, filma estrenatu da, maiatzaren 10ean Indiako festival batean. Baina Indian ez gara izan Izaskun. Ez, baina laizterre ikusgai izango da Euskal Herrian, ze oraintxe atzo izan ere, jakenerazi ziguten Eibarko Asier Arresti zinemaldian hartu dutela filma. Ongi. Edinburgon ere hartu dute, Edinburgoko zinemaldi batean. Eta beste euskal zinemaldi batean ere hartu dute, baina ezin dizut esan oraindik. Vale, badira ezin... Ze oraindik ez da publikatu. Esan ezin diren gauzak beti izaten dira eta hori da bat. Bai. Beste lan batean ere bazabiltza, Gaizkaranguren eta Lander Garrorekin batera, Intsumisioaren inguruko dokumental batean ere. Bai. Zer esan dezakegu honen inguruan? Ba, horren inguruan esan, ba, nik uste oso beharrezkoa den proiektu bat dela, intsumituei esker gaur egun
18 urteko gizonek kasuenetan ez dute soldaduzkarik egin behar. Eta nik uste eta aitortza bat egin behar zaiela intsumitu hauei, eta baita pixka bat, ba, atzera begira txiki bat egin, gaur egungo egoera ere ez delako bueno, oso ederra alde hortatik, ez? Badirudi, ba, bueno, momentuan daukagun panorama mundu mailan esango genduke, ba, bueno, eskuin muturreko bai. Tendentzia hori, ez? Horrek bueno, oihartzun batzuk bueno, helarazten dizkigu, ba, garai hortako lengo iragango beste ba, soldaduzka egitea adibidez, eta bai. Beste zea batzuk gogoratu aztezkigu, ez? Eta arruma pixkat gure dokumentalarekin ikusten dut, ba, hori jarriko dela testu inguruan, eta polita izango da, ba, esan bezala, aitortza eta eskertza ematea intsumitu hau, ez? Eta bide batez, mugimentu honi, mugimentu, bai. Pakezale bat izan zen, eta arrakastatua izan zen. Eta bide batez ere, gure gaur egungo gazte horiek ezagutu dezaten, zein izan zen. Noski, noski. Ez dute soldaduzka egiteko ez dituz, obligaziorik, baina agian ez dakite zergatik. Eta agian ez dakite, ez da zertzen soldaduzka egitea, hori da. Gazte askok ez dakite. Orduan, ba, bueno, bai. Memoria historiko bai. Pixka bat egin, eta ba, zerbait grabatu genuen San Ferminetan, Iruñean, eta guain, ba, grabatzen jarraituko dugu, aber udazkenean bukatzen dugun, udazken negu partean, ongi. Eta ea datorren urterako ikusiko dugu. Ikusten dugun. Bai. Oso, ongi. Bestetik ere esan du Tinko Euskara Elkarteko komunikazio ardura duen bezala, bai. Hemen zinemaldian... Komunikazio... Bueno, denetari, ordezkari, esan, utziko dugu ordezkari bezala. Bai, bai. Vale. Suposatzen dut zinemaldian bilera bat baino gehiago bai. Izan entzeritula. Bai, bai. Fruiturik bilera hoietatik? Bai, esan, bai. Ni urtero egia esan zinemaldian bizefalika, nahiko bizefalika izaten naiz, daukat Izar Films alde batetik bai. Eta Tinko beste aldetik, eta oso gauza desberdinak egiten ditut, ze, batekin saiatzen ez nire proiektua saltzen, eta bestearekin proiektuak erosten, orduan, bueno, zera hori daukagu. Eta Tinkoren kasuan, ba, bai, Europako banatzaileekin bilerak izaten ditut, eta aurten, espezifikoki zinea eta hezkuntza uztartzen duten hainbat ba, bueno, erakundeekin izan ditut bilera batzuk, eta bai, ba, pixkat etorkizuneari begira, ez, panorama nola dagon, eta VOD, eta historio horiek, ez, ba, pixkat ikasteko baita, bai. Ez? Hezkuntza aipatu duzu bai. Tartean, eta bueno, programa ezberdinak egiten dituzue, eta horietako bada derrigorrezko bigarren hezkuntzako ikasleei zuzendutako euskaraz azpidetzitako film bat programatu nahi duzuela. Bai, bai. Programatu dugu, lehenengo aldia, Tinkoren 25 urteko ibilbidean, horrelako zerbait egin degola, zegoen normalean filmak euskarara bikoiztuak edo jatorriz euskarazko euskara hizkuntza duten filmak banatzen ditugu eta programatzen ditugu, baina urten justu filmanekin test txiki bat egin nahi izan dugu, filmak merezi duelako, aur transexual bati buruzkoa da eta gaia hain pilpilian dagoenez iruditu zaigu garrantzitsua, eta horretaz gain oso film zoragarria da. Esperantza asko ematen duen film hoietakoa da, eta iruditu zaigu oso aproposa ba, gaztetxoei programatzea filma. Test bat egiteko helburua da orduan, gaur egungo gazte, bai. Adin tarte horretan dauden gazteen gan? Bai, bai pentsatu dugu, bueno, guk ez dugu bikoiztutako filmak baztertu nahi erabat, noski, baina hau ere eskaini aukera bat bezala eskaini nahi izan dugu. Bueno, batez ere gaur egungo aurrek eta gaztetxoak ba, badutelako ba, jatorrizko hizkuntzan ikusentzunezkoa kontsumitzeko ohitura, ez? Gure garaian zegoena, baina asko ez gehiago, bai. Gure garaian internet etzegoen eta YouTube etzegoen, bai. Eta orain bai. Orduan, ba, bueno, pixka bat saiatu gea ba, hori ere gehitzen gure programazioari,
eta ikusiko dugu. Bueno, beti bezala hasieran proposatzen dituzun gauzak, ba, bueno, emaitza olakoa izaten dute. Bai. Ez du izugarrezko arrakasta izan, esan edo, izen ematen bai. Aldetik, baina arrakasta bai ikusten dutenei asko gustatzen zaielako, ez? Mm-hmm. Eta hori material didaktiko batekin lagunduta dago, eta bueno, gure film guztiak bezala. Vale. Aipatu duzu, jatorrizko bertsioa, bikoizketa, hor eztabaida bat ere bada. Bai. Zure irakurketa honen inguruan? Ba, ni oso penatuta nao, oso penatuta. Justo atzu egon nintzen lankide batekin ontaz hitz egiten, eta nik uste dut, batez ere Euskal Zinea ere bizitzen ari den momentu goxo hau, ez? Bai. Gero ikusten duzu inguruan daukagun panorama, telebista aldetik batez ere, ez? Nola hain fikzio gutxi egiten den eta bikoizteari utzi zaion erabat, ez? Eta nahi horrek penatu egiten hau. Ze azkenean, bueno, Euskal Herri honetan euki beharko genuke aukera berdina kontsumitzeko ikusentzunezko produktu bat gazteleraz eta euskeraz, eta hori ez da ematen. Orduan ba, nahi gustatuko litzaidake beste politika batzuk egotea honen inguruan, eta benetan esfortzu bat egitea eta inbertsio bat egotea ba film hauek. Bikoizketaren atzean izugarrizko industria dago. Bai. Jende asko bizi da horretaz. Aktoreak bai. Bizi dira hortaz, grabaketa estudioak, bai. Teknikariak, eta bar, eta bar. Eta penagarria da egoera honetan egotea. Zuk aipatu duzu telebistan bikoiztutako filmak ez ikustearen bueno, edo baztertuak izatearen kontua askotan aipatzen da ohitura falta, baina ohitura falta ez alda aitzaki merke bat, esan dezagun. Bai, bai, bai. Ez? Bai. Bikoiztutako filmak ikusteko ohitura falta dagoela. Bikoizten hasi ginen orain dela urte asko asko asko. Orduan nik ustet ohitura ohitura faltagatik ez da, ze ez dakit guatzen zen Euskal Telebista sortu zenean, bai. Denok telebistari pegatuta bai. Egoten ginen, ba, ematen zituzten hainbat eta hainbat, bai telesail, animaziozko... Euskaraz gainera dauzkagu ahotsak, bai. Ahotsak guk euskaraz ditugu protagonista hoienak. Noski, bai. Eta hori, nik uste hori ere berrikusi behar dugula, ez zertzen garai hortan programatzen zena hain ona claro. Zena, eta gaur ez dena programatzen, ez? Mm-hmm. Eta agian hor egon daiteke gakoa, ez? Gauza interesgarriak programatzen baldin badituzu, euskeraz ikusiko dituzu. Baiz, hori argi dago. Hori argi dago, bai, bai. Bai. Beste kontu bat, .coma websitea, zenolako esperientzia? Ba, ederra izan da. Errodia nahiko komplikatua izan genuen, gogorra, abuztuan filmatu genuen, oso segidan. Eta netzako, ekoizle bezala, nire lehenengo esperientzia izan zen webserie bat egiten. Oso berria, oso kontzeptu berria da, uh-huh. Ez? Oraindik, oi bai ez gaudela, oraindik oituta. Claro. Oituko gara. Bai, nik ustet baietz eta gaina, bueno, badago gazte jendea, bai, zugarrizko irudimenarekin eta gauza freskoak eta gauza berriak proposatzen ditunak. Eta horri eutxi behar diogun ikustet, ez? Webseria.coma izan da izugarrizko arrakasta. Bai. Ez dakit, bueno, ETB-en eman zuten, hasieran online, eta gero ja telebistan bai. Eman zuten. Eta ez dakit, daturik ez dizkigute eman, ez dakit nola egin duen alde hortatik. Pentsatet zaila izango dela neurtzen, ze 10 minutu bakarrik dira talbakoitza, mm-hmm. Baina kontutan hartuta irabazi dituen sari pila nazioartean, ba emaitza hori ere bada. Emaitza oso ona bai, bai. Izaskun, zinemaldian esan duzu lanpetuta zaudela, baina zinemaz gozatzeko aukerarik baduzu? Ba, egia esan... Esan nahi dut, momentu aske bezala, ez derrigortutakoa. Zinemaldian zehar esaten bai. Duzu? Ba, bida, ikusi ditut 4 film zinemaldian daudenak. Bueno, eguneko bat esan dezagun. Eguneko bat, bueno, justu bai. Baina dauzkat, ostegunat ostirala blokeatuta filmatik usteko. Bai,
Bueno, gozatu ditzazu, baduzu beste 11.000 proiektu aipatu ditugu, baina seguro baduzula besterik aipatzeko? Bai. Badaukat justu nire lehenengo film luzea nik zuzentzen detena. Bai, 7 urte daramatzat proiektu horrekin eta bai, izan ditun arazoak batez ere, bueno, arazo izugarri pila izan ditugu proiektu honekin. Hori ona omen da. Abai, ez dakit. Ez dakit. Arazoak gainditzea. Ez dakit. Nei orain dela 7 urten esan bazen, hainbesteko arazoak izango nitula, ez dakit, sartuko nintzen saltxantan, baina, bueno. Ez dut sekula euki tentaziorik usteko, bertan bera usteko, justo kontrakoa beti izan dut olako egoskortasuna, bai. Ez dakit zer dan, aurrera egiteko proiektuarekin, eta nik uste proiektu zoragarri eta beharrezkoa da. Londresen aurkitu genuen, bueno, Jogurina Borobarekin hasi nintzen, proiektu batekin, ba, generoa aztertzen pixka bat, eta hortik tiraka, ba, filmatzen hasi ginenean, ba, aurkitu genuen harri bitxi hau Londreseko dantzaleku bat, transgenero komunitatearen zat, eta ba, dokumentala horri buruz izango da, leku berezioni buruz, eta leku berezionetara joaten diren beste pertsona berezio batzuei buruz. Eta zuzendari. Zer bai. Moduz? Bueno, kasu egiten aldizute? Nei zuzentza asko gustatzen zait. Baina zuzendari eta ekoizle batera izatea ez dut gomendatzen. Ez dut, beste bizefalia bat da hori. Eta beste bat gehiago. Eta ez da sanoa, ez. Baina bueno, horregatik ari hainbeste tardatzen proiektu honekin. Argia ikusiko du. Ba, ikusiko du. Nik uste ea datorren urterako baita. Bueno, zinemaldia ondoren hasiko gara mutaketa lanetan. Eta ea ba, datorren urterako. Datorren urtean orduan zure izena leku batean baino gehiagotan ikusiko dugu. Bai, bueno, ez dakit ikusiko datorren da. Datorren urterako baino, da, dena? Bai, datorren urterako, datorren urtea urte potoloa izango da, bai. Oso ongi. Mila esker izaskun gurean izateagatik, plazer bat, eta gozatu. Alduzun heinean gozatu ere zure esker, bai? Mila esker.